Ame Txamado Arbonako gazteak lotura estua du musika munduarekin txiki-txikitatik. Gaur egun Instagram sare sozialan ibiltzen den bitartean bere bakarkakoa diskoa lantzen ari da. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan Ame Txamado gaztea ezagutzeaz gain, Nerea Olaso lankideak Ziburuko errekoletoak gunean bisita daiteken itsasoko mapak erakusketa hitz egingo digu. Ongi etorri Iparraldearen orenera. Plazara AEK udaleku dintaia eta enbete egiturek familia egonaldi biltariak antolatu eta aste honetan Arbonan gaindi daude parte hartzaileak. Oporrak familian pasatzea proposatuz, euskara ikasten segitzeko proposamena egiten dute egitasmoaren bitartez. Arbonan dauden familiek ipuin kontaketa batetaz gozatzeko aukera izateaz gain, pilota ikastaldi batean parte hartu dute. Lapurdiko herrian gaindi ibili ondotik Orion bokatuko dituzte bakantzak familia hauek. Itsasoko mapak izeneko erakusketa inauguratu dute Ziburuko errekoletoak eraikinean. Kartografiaren munduan barna sartzeko gonbidapena. Mapa ezberdinak aurkituko ditugu. Adibidez, lehena 13. mendean sortua da. Atlas katalana da horietako adibide bat, 14. mendean ezagutzen zen munduaren Europako ikuspegia ematen duen. Erdi Euroko mapak aski irudikatuak dira. Hiriak ikusten ahal ditugu, bere arkitektura bereziarekin, gero adibidez hemen aurkitzen ahal dugu errege bat. Afrikako errege bat. Elementu fantastikoak adibidez hemen aurkitzen ahal dugu itsaso bat, baina harribitxeekin. Eta hemen adibidez Adan Eve ere aurkitzen ahal ditugu, beraz elementu sakratuak ere. Originala BNF-en aurkitzen ahal dugu, beraz Frantziako liburutegian, edo Galika webgunean. Eta biziki ederrak dira eta kalitatea biziki ona da, eta hori xantza da. Cristobal Colonekin bidaiatu zuen Juan de la Cosa euskal pilotuak sortutako mapa hau ere bai, 1500 urteko mundu berriaren irudikapen zaharrena. Eta Juan de la Cosa euskalduna zen, Bizkaiatik etortzen zen, eta Christophe Colonrekin mundu berrira joan da, eta mapa honekin ikusten ahal dugu mundu berriaren sortzea deskubritze ezberdinekin, eta ikusten ahal dugu ditugu lehen lujaldeak, eta deskubritu gabe lujaldeak. Erdi Arotik 19. mendera arteko bidaia honetan tokiko hidrografia eskola bat ere aipatzen da, eta Marinel Donibandarrei eta Ziburutarrei longitudeak kalkulatzen irakatsi zien fraide batek egindako euskarazko nabigazio jarraibideen karta ere bai. Eta euskaldunak biziki aktiboak ziren Kanadako eta Terranovaren lujaldeak karta mapak egite. Hemen ikusten ahal dugu mapa hori, beraz Terranovaren lujaldea ikusten ahal dugu, eta ere beraz izenak denak euskaraz dira. Bakailuaren eta balearen ternuako bidaiarako 18. mendean izandako ontzi batean eramandako objektuak ere ikus daitezke eta orduko kontu liburuaren oharrak. Normalean ikusi ezin dugun kartografiaren mundu honetan erakusketa interesgarria. Aberatsak dira, zenta bere helburuak biziki desberdinak dira, beraz denbo batzutan nabigatzeko dira, eta besteak pixkat enziklopedi bezalakoak dira. Eta erakusketa honekin batera, Han Paulus artista plastikoak egindako zeharkaldiak izeneko erakusketa ere ikusgai, estanpatu eta zeramikekin. Ekainaren 7 bitartean ikusgai Ziburuko errekoletoetan.
hauetan oroitzen naiz. Bizikleta ura nigidatzen ta magalean zu begi beltzaiekin maiz. Ni Amet Amado deitzen naiz, Arbonako ekipitatik. 17 urte ditut eta ekipitatik musikan ari niz, musika mundu hortan sartu niz aitari esker, aita ekintzan aitu da hainbat taldetan eta berari esker berak transmititu dit bere pasioa. Eta geroztik beti hemen musika jotzen, sortzen eta beti plazer hartzen. Kentzaren lajea, kantatzen zapalduen olerkia eta txera berandu heltzea. Netzako bizki importanta da, eta animaliko plazer hartzen dut eta ongi sentiarazten dit musikak egunerokoan beharrezkoa dut droga bat bezala hartzen duzularik eta gero zintzira gehiago gelditu eta nik berdina dut musikarekin. Bateriarekinen urratsak eman eta konfinamenduaz geroztik gitarra jotzen dabil Amet Amado Arbonarra. 13 urterekin bere lehen taldea sortu zuen lagun artean eta gaur egun Basapizteak taldeko kide ere bada. Musika munduan dituen erreferentziai buruz galdegitean. Nire referente handienak aieri esker gitarra hasi dut entorsegmento da betidanik. Izan musikalki estiloa, hitzetan ere biziki azkarrak atzematen ditut. Gero baitut beste batzuk ere Gorka Urbizuren azken albuma entzun eta ere estiloaren aldetik ere asko inspiratu niz, zetak ere. Eta gero hainbat talde zaharrak txapelpunk ere asko maite dut eta behitxarrak ere, haiek dira nire referenteak bilakatu denborarekin. Hain zuzen ETS taldearen zurekin batera kantuan parte hartzeko aukera izan zuen gazteak eta bere ahotsa ere entzun daiteke bertan. Ta elkartuko gara berriro, gure betiko lekuetan, zabalduko ditugu besoak, besarkatuz gure animak. Euskalegiko kanturik ez onena, edegena ejango nuke bai. ETS-eren kantuan parte hartu ondotik bere Instagrameko perfilak garatzea erabaki zuen eta bertan dabil beranentzat esanahi handia duten kantuak proposatzen. Kantu bat maite dudalarik edo bizkiuntza zerbait sentitzen dudalarik nire bahnean kantu hori entzutean edo hitzak irakurtzan ere, maitut ere hitzak irakurtza zentzua ulertzeko eta hori sentitzen bali maut edo gauza positibo bat sentitzen bali maut kantu hori hartzen dut. Herri txiki baten sortu nintzen, bada espada agurtzen dut orain, ezin bada ez dugu egina, baina geuk esan da. Zurekin hitz egin nuen aldia, ez nituen bukatu esaldiak, leio baten alboan nago orain, argia sartzen da. Aulki baten gainean, bezperako jantziak. Baina datozen hilabetei bekira ere erronka polita finkatu du gazteak, bere disko propio ateratzeko nahia baitu. 2 urte inguruak sortzen ari naizela etxean, gitarrarekin eta nire kailerarekin. Eta hainbat hitz idazten, hainbat melodia grabatzen ere telefonan, diktafonak hasik betea dut, zin dut gehiago. Bakarkako bideo hori astekotan dagoenean nola sentitzen den galdegitean. Prest olako momentuak edo momentu honak eta bai txarrak ere bizitzeko eta bai gora eta berak sentitzeko ere prest abentura berri baten egiteko. Ikusentzuleok Amet Amadoren ahots ederrarekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte! Tarte bat ur jauziraino noa